Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Opa, atzaldeon, ongi etorri, eta badakizue, laugarren denboraldiko Gamerauntziaren 12. atala da hau, oroar 70. atala, eta astero Gamerauntziaren Twitch kanalean egoten ga, astenenetan bosterdietatik aurrera, eta gero domekatan, igandetan, naiz irratian botatzen da, FM-ean, atzaldeko 8etatik aurrera. Gero baita txapa irratian, ostegunetan, 8etatik aurrera, eta badakizuen bezala, bideoan ikusteko aukera daukazue interneten, edo baita podcast bezala entzuteko. Gamerantzia komunitatearen berri eukitzeko, gamerantzia.eu webgunea daukazue, euskarazko bideojokuak, albisteak, elkarrizketak eta danetik daukaguan, eta gainera daukazue Telegrameko Gamerantzia taldea, bertan edo zen zalantza, edo iruzkin egiteko bideojokoen inguruan. Neu Damian Madina baitia naiz, eta nerekin die Aritz Odriozola eta Landeron Zueta. Haupa, atzaldeon. Atzaldeon. Gaure ikusten ari zaretenok, ikusiko duzu Lander bai azkenean gurekin daukagula. Horreko astian faltan bota ginoan bere aurpegia. Goizien taiarak eukiotaz, eta justo azkenengo irratzaian bidizioa jarriot, eta ze pase dago Landerri esteko larpeirik, mie komentutan da. Lander niraz, bale? Ez dagoen kamarari, baina. Hori da. Inkognito zeuan, oso ondo. Bueno, gaur badaukagu, eduki puiskat. Ematen dago ez dagoela eukibia, eta gero astero dago zerbait. Bai. Así que sartuko dut albisten kareta eta aurrera joango ba. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bueno, Aritz, bota. Bueno, ja 2003an azkenengo hilean sartu gea. Eta egia da urtean nahiko paroa izan dela, gure bideojoko lelintzat behintzat. Igual ez hainbeste estudio eta garatzaileentzat, ze urte hau pixka bastante markatu du kaleratzek markatu dute. Ez dakit igual izan daiteken pandemiatik irteerak edo zer izan daiteken, baina zoritxarrez albiste horiek jaso izan ditugu. Baina, ia astero iten dugun bezala, astero ezparkatu, ia hilero iten dugun bezala. Hile honetan, abenduko hilean ze jolas estrenatuko diran ezautzeko unea heldu da, ez? Eta, ziko gea lehenengo Switchetik, eta, Switchen aterako da Batman Arkham Trilogy, egia esan ja aterata dago, ze ja abenduak 4 eta gaur, zuzenean ikusten ari zareten ontzat. Eta nik uste Arkham Trilogy nabil geizkizia dela, ez? Leheno aterata da zauden Batmanak bateratuta pak bezala saltzen ari direla. Bai, hori da. Ez dakitxe remaster ditu albadakien. Arkham Knighteri bentset, azkenengo ari ez, ze ikusten gabez ja hainbat Bidizo, Digital Foundry da konpainianak. Antzadan ez, Switcheko berzinoa ez tabilela horren ondo. Alde batetik grafikoki ez, mugatuen bierzen dabe, eta bestaldetik akatzpiloa dauz, frameek izostu itzen dira. Horre, batmogoien karien dabilerien eta bar ikusitzen da, petardietan dabilela. Baina gero da beste momentu batzuk, besteri parik alako esplanitan dabilela edo teaturin baten edo, eta guztiz izozten da jokue, aztakeri behar da orduen, horke jasko ondira. Eta egize da Arkham Knight estrenezan nien, 2015 urtino gertzpan hauen. Ja, arazo nahiko txugaz urtezan, bai kontsolatan, gogoratzen FPS-a mantentzeko, eta ez alzan PC-an mugatu zebela FPS-a kontsoletan mugatzera behartuta zerelako. Nasko goratzen justo parte horretaz. Bai, egon zan hor polemikatxuek kartelagaz, egotezala jokuko banner nagusi zen edo, justo PC-en jaurtitxerakoan asterakon jokue, olako irudizagartzen, splash imatz bat. Eta hasikeran egoitzen ban olako kartel bat, abiadura mugiena, kale horretakoa, eta 60 zala, eta gero, 30 igaro zan, edo hori murriztu bienien FPS kontu edo. Bai, eta horre egon zan lioak,
porta Iron Galaxy Studiosak nahiko porteska zain bala, eta bar, eta, bueno, antzadan ez, Switcheko bertsioak antzeran, grafikoki eskartzu, ba, bueno, esperotakoz. Espero da, ez, azkenin Switche da, baina... Switcha da. Ja, limitean ez, limiteare pasatuta. Hori da. Bala, dutuen hartu, grafikoki, ba, mugak itzi, baina, gero bentsetan du funtzioneti, ez? Ez da kasua. Bai, ja. Alatabe esan behar da, egizia da, Switchak emote zebana baino gehiago ematen bukatu da, dela, Kontsola bezala. Bai. Ja bukatu jako bere zikloa, irtengo da Switch bia eta hori, baina, ostra, nik ja pentsatzen aban lehenago geratuko zala, eta batez ere ez, zen maiatako jokoa mugitzen bukatuko zeban, eta jarraitu egin dago. Naiz eta izan errendimentu edo grafikoen murrizte batekin, The Witcher 3, Hogwarts Legacy, horre potente asko bildire, ezken duzunek espero Doom Eternal, alakoak, ez? Joder. Bueno, Doomena ya beste gauza da, Bai, bueno, aldo guen beziko bromi, baina... Bai. Bai, hori, ala... Ez, balan dabe, egize dela Batmanen Arkan jokuek irurek oso ona dizela, benetan jolastie merezi da bela. Eta ez da lehenengo bidera Nintendo kontsolatan urtean dizela, uste dut Wii U-rako egon zirela Arkham Asylum eta City. Baina, bueno, posteko dela bentset ikusti, ez? Ia nahi tau hobetzen daben, edo bentset FPS aldetik egonkortasun hori lortzen daben, temporigaz. Baina, bestela oso jokuna dire, asko merezi da bela. Bai, Damian, ez daten nintzen, esan zula Switch berria bigarrena lista izango dela, baina nik ez dut ikusten urren goroteko negua baino lehenagotik, Ze, olako konsola bat ateratzeotan gabonetan aterako da, neko seguru, no? Bueno, bestela igual urte hurrenien, Martxoan izen zan Switch originala urten zan hilabetia. Bai, Horren igual urtetik, Martxoak 3, Zelda gaz batera, Breath of the Wild gaz batera. Ez da git. Bueno, bai, ikusiko dugu. Ba, bueno, alde batetik Batman Arkham Trilogy izan dugu. Justo bukatzeko barkatu egarit, Eriko Zinek komentatzen dut txatian hori. PC-an apurtuta irten zala, bai, pixka komentatzen zebana Landerrek. Polemika askorekin eta bai, zailtasun askorekin, eta gainera gero uste konpondu zebenean, egon zala polemika hori FPS-iena, eta nahiko lan eukizeben egizezan. Konpondu be, baina nioiko osorik konpondu barik. Gaur egun nahiko ondo jolastu leke, baina gien nahiko txu egon ziren hor PC-ko bertzinio gazlanien. Bai. Ba, bueno, aurrera jarraituz, baita ere Switcherako jada estrenatu da, Dragon Quest Monsters, The Dark Prince. Ba, bueno, JRPG-a gustatzen zaitzuten ontzat, nik uste gauza gutxi izan beharko dela Dragon Questei buruz. Ni ez naiz zaletua, bakit Lander zuri gustatzen zaizkitzutela JRPG-ak. Izan dezu aukera probatzeko Dragon Quest Monsters? Ez, eta gizan, inaz inoz jolastu Monsters azpizaga honetako jokuetan, eta hori mitiko asko deko zela horre Game Boyko barokoak eta, Osa, aldatik dau Dragon Questen saga nagusiz, betikoak, zenbakidunek. Eta gero Monsters azpizagau da Pokemon estilokoa. Orduen, Dragon Questen unibertsoko monstruak izatzen zoaz, harrapatzen zoaz, ez? Ganera, hori ez da bere grazizek izlaz, Akira Toriyama, Dragon Ballan manga sortza hien diseinu dire, eta orduen, oso monstru mitikoak izan dire beti Dragon Questekoak. Eta bueno, horrekaz, alako txandakako borrokatan parte hartzen dozu, ez? Horren orokorren, nahiko itxurona deko nek Switchekoak, grafikoki da nahiko potenti dela esan alda, bentset, ez, bere aurkari zuzenagaz alderatute Pokemonegaz, igual bentset estilo berezizago edeko. Eta ez dakizan urten danek izan, ez dut ez ikusi kritikak eta bar, baina itxuraz bentset nahiko ondo moten dugu. Ba, bueno, Dragon Quest eta Pokemonen mix hori nahi duzuten ontzat, hor daukazute aukera Switchen. Eta, bueno, ja Switchen esklusibo bezala utziz, ja estrenatu da, plataforma ia guztietan, PC, PS5 eta 4, Xbox Series, Xbox One, eta Switchean Steam World build. Eta, jolasoneati bai ez dakitela ezerrez, sonatzen dit Steam World. Bai, nahiko zagune dire, Steam World Dig, Steam World Heist, beste genero batekoak zirela, ez? Eta, nahiko oso itxura naukitzen dugu, lehenengo jokuko, sagako lehenengo joku da 3 dimentzioetan, alako estrategia eta kudeatxien hasten deuz, ez? Steam Worlden girotzi da alako
bueno, planeta estelar baten robotak bizi dizela, gizak dizela hostien eta bar, eta holako cowboy girotxe bategaz robotakaz ez, oso guai dauena. Eske niri bakarrik, Dungeon Keeperren rollito hori, Claro. pila bat gustatzen jat, eta gero ematen dau, sintitiero, transportikun be bai, ez? Transportez bakatu, rollercoaster tikun roi hori beha ikusten diga gauza batzuk, ez? Hori da, ez da, aprobete da alako lejano esteko hiri bat erritxuet edo sortxi da kudeatzi, baina gero badekoz bai, ziega ez elementuek, garraio publikoan eta bar, apurret, ez, estrategia da kudeatzien hasten dauz. Baina, zoritxarrez, itxuro honak itxeman, baina irakurri duten agatxik kritikan aldetik ez tal horren ondo urten. Eta pena bada, saga hau oso ona da orokorrien. Ez que gero, ideia hona da, baina fijatzen baldin basate bai, Dungeon Keeper batera ez dakio jolastu zinuen. Baina, gero egon die Dungeon Keeper, usto, lau darela gutxienez, oinordekuak, eta ez da funtzionatzen hain ondo. Osea, lehengoa baseukan zehose berezia, oso ona sana. Mekanik aldetik edo humore aldetik izan leike? Izan leike bai, ez dakit, baina ni bestietan aspertu izan naiz oso errez, eta originalera pilo basartu neban. Oso gustora. Hori zantzaden ez hau Steamworld Build be, ez da horren ondo urten. Peni ez hori, baina txut, baitik, niri heist bepila guzti date, sagako horrekoak. Gero badau beste karta joku bet Steamworldena, ontsenaz gogoratzen izanagaz, barri zena da. Baina, bueno, orokorrien, nahiko saga landu eizen da, joku indizen barruen fama nahiko txuartun dabena. Eta horren peni justamen ez, estropezu indabela. Ja, oso zainduta emoten da, baina. Ba, bueno, Steamworld Buildetik pasatuko dugu, eta indie, edo erdi indie bat esan dezakegunetik pasatuko da AAA batera. Eta, bueno, Cyberpunk 2077 Ultimate Edition gaur kaleratzen da, PC eta generazio berriko konsoletarako. Honetaz aurreko saio baten uste pixkatitzen genula, baina, bueno, Ultimate Edition honek ekarko duna da oinarrezko jolaza, gehi aktualizazioa 2.0a, gehi DLC-ak, ez? Landar gizkiz baina. Espantzinoa, bai, hori da. Eta, bebai aipatu bihar da, 2.0 aktualizazioa azkena izango zala petxetan gendun. Baina ez, CD Projekt Redetek sustien 2.1 egunerak iragarri deu, eta usteot, ez da ditzik gaur edoin egun pare bat, ez da iragarri deu zer dakarren. Eta ez usteko da nontxat, gauza piloa gaitzen da bez, metro sistemia dator, ez da izlako beste berritasunek, ez, alako arma barrizek, usteot, irratize bai ekartzen man edo nuen entzuteko aukerie. Gauza nahiko txurokorrien, ja esken duzunak espero, ez, 2.0 honek gauza piloa gaitxua zen, orduan. Ondo, gente posikisteko moduen bintzet. Cyberpunk Redemption. Bai. Ja. Jendea bat guztua zen zeakin, metroanakin. Zezaten zuten inmertzioan baten diola jolazai metroan sartu eta bidaiatzen jutea eta lehioti behitu eta irian zoazela ikustea. Azken finean rol joko bada, Eta jende asko kolako gauzak baloratuko ditu. Claro. Ganera, Cyberpunken ez lehenengo trailerren, baina bai lehenengo gameplay edo in-engine trailerrien agartzen metroan agartzen zuzenien, ez? Eta, karo, gero esan egon joku osoan, da orduan jentik, ostras, zelako penia, horregaz hasi trailerra da gero ezin geitzi, ez? Bueno, betxeto Redemption hori egon da hor, zentzu horretan. Ez dakit expansioa ikusteko aukerarik izan duzuen, edo? Ez dut ikusi zebez, baina jolastu nahi dut, Hori da, nire gogu daukat. Berez pasaune ban, bukaeraren bat falta izan jaten, baina badauka gogoa. Berri beltzeko. Nik aprotxatuko 2.0an egin naizela ibildi. Eta, bueno, orain 2.1 bat aterako dutela bere momentuan. Eta, bueno, orain ez dauketela nire ordenailua, itzultzen nahizenean, dana batera biltzeko, eta partida berri bat sortzeko. Ze entzun nuen, merezi dula aktualizazio berriak sartuta ero, partida bat azirati berria azte. Eta igual, de hecho, itxibasun partidie aspaldiko bersioren baten edo, oin ez dekozu moduruki barriro eguneratzeko, edo orlioren bat edo beste. Uste dut baietze, bere zein bien abilezien zua itxe, reinizia, azikatik hasi. Eta orduen badauela modu betazteko, baina asko komendatzen dabe hori, zerotik hastie, eta bentsetolan ez teguzu arazorik esalakorik. Jolaza bukatu nun, beraz. Erikek dino jolastu dela berrira pentsatzen dut. Sarrera jolastu zinean, Erik? Esatot aldaketa igartzeko bezala, hori txatian komentatzen dau. Aber erantzeten daben.
Bai, ni be gogoa daukat, batez be hori, espansioa zuek esaten dozuena, moten dago grafikoki itxura txukunagoa bezala daukala. Ez dakit ja astuta daukatelak edo, baina oso txukun ikusi dut. Eta Nik uste bai, etxobetu da bela zozer, bai, gogua. Bai. Gogua heltzeko. Bai, grafikoki, eta baina traileretan gehiago antzematuko da, hasieran ray tracinga zaukan jolazak, baina uste 2.0 aktualizazioekin sartu ziotela path tracing. Dala da, ray tracinga baino hendik potenteagoa dan gauza bat. Eta hori asko zuetu ikusten da. Bagarrik hori mugitzeko berdezula, ez dena imaginatuz. Bai, bueno, betxet gaur egun jokuen normal mogitzeko ez tozu horren beste biderria. Zuri mogidukotzu hori, zuri mogidukotzu. Bai, nik AMD daukat. AMD ez dauka path tracing. Ja, hori gisa. Nvidiarena da, esklusiba hori. Bueno, Erikak dino baiet berriz, osea, jolastu da bela berriro. Igual ez hasieratik, baina, bueno, benta diferentzia ikusteko moduan. Oso ondo, nahi bozue jarritzen dugu. Bai, Cyberpunk utzita, Damian, komentatu diazunez leno kamaratatik kanpora. Probatu ezuna, Outer Wilds, eta, bueno, abentuak 7an aterako da Switcherako, jolas hau. Nik uste Switchek behartzula olako jolas bat eukitzea. Jolas oso ona, grafikok iztana kriston izugarrezko gauza, baina Switchean oso disfrutablea izangoan jolas bat. Bai, kontu esan igual Outer Wildsena, grafikoik oso potente izenez arren, badekoz gauza batzuk, oso exigentik izenak, eta hori optimizetako edo betxe txukun jartzeko zain egon dizela Switchen. Igual, gero tamien komentekozko apurut horren inguruen, baina... Ni gutxi bili naiz, baina egia da, justa azte gara honetan heldu dotzatela eskenean, zan nire ustez, oindala urte bete baino gaixautin neukan erronka bat egiteko, gogua handiakin. De hecho, ikusten abien bideo honetan spoileatzen abil pizkat, baina bueno. Sí, spoiler. Ez dut ardura, esaten nahi dut. Ya está. Jokua borobila da, kistona emoten dau, oso gustora hasi naiz, eta, bere, spoilerrekin pizkat askotan oso estremora joaten ga. Osa, spoilerrak txarrak izan lehizke, baina beti esain txarrak. Bai, batzutan berotxeko gala baliz, ez? Hori da. Azkenean kontestu ez dut ezagutzen, ez dakizu nola iristezan horra, hori esperimentatu inbiak da. Orduan, bueno. Jokoen trailer ia guztiaria spoiler bat. Hori da. Teoria. Orduan. Bai, Outer Wilds egaz bai, insistitzen da asko, ez spoileitako, ze justo nahiko hasik eran goza berezi dau, orduen horregaz ez ebiltzeko naztetan. Baina bai, bere premisi nahiko berezi zehalako, besterik barik. Bueno, gogoratu, Switchen ez dezute zoritxarrez aukera izango, baina PC-en Outer Wilds euskaraz ibiltzeko aukera daukezutela, norbaitek itzuli zuen, ez? Estainuk. Hori, estainuk itzuli zuen. Hori nire euskera zibili naiz, estainuri esker, eta hola, xe. Eta, abenduak 7an esan dugu Outer Wilds, eta, egun berdinean baita ere aterako da PC, PS5 eta Xbox Series-erako Avatar Frontiers of Pandora, Avatarren jolas berria, non grafikoki bastante espektakularra ikustezan. Ez horiek grafikoki baizik eta mundu irekia, ze irekia zan da ze handia zan. Nahiko atentzioa ematezun. Piskat gogoratzen zinei zea. Zangoet. Aloi beti izena azte zai jolaza. Horizon mundu hori piskat hain irekia eta zea eta piskat hori gogoratzeit. Baina grafikoki gero alderatu inberko nebazan, baina Crysis kartzeste burure. Ez dakitzen gaitzik, olako eskenin oianak eta bar, ez, baina... Nire ustez Crysisek, egin zeban, ez da premisa hori edo. Bedarra, zuaitzak, bai, zuk esan duzuna oian hori da. Topera grafikoa esplotatzen. Nik uste baizek gogoratzen, nahi oin pentsatzen jarren ez da, gehiago grafikoki Anthem. Ja. Hori jaztu da. El innombrable esaten dana, baina. Gusto dut, erraki ez dakitetzen ibili Anthenen, ero bentsa berotuta zegoen hartzeko edo, berak esango zen. Nik erosi nun, eta damutu nintzen. Galdetzen dago, errekik, etxatian, kooperatiboa izango dan, Avatar hau Pandorana.
Ba, nau seguro izan. Nahiko errez Ez ikusi dakit. delko dela suposatzeot, baina, bueno, claro, ez dago estimen segidin usuna. Nik gameplay zatitxo bat edo demo edo beta bat, ez dakit, streamerren bat ikusi nion, eta bera behintzat single playerren zara. Ez hemen ikusten da bine, bueno, el juego online jartzen dugu, opcional. Bastakit, un jugador jartzen dugu, jugare bakarra, baina gero online joku, Ze izango da, Hor ez? nauskalo. Eta, jode, emoten dau pixkat, a ber, Horizon asko jolastgarritasunean be bai, ez? Osa, bueno, Far Cry be bai, azkenean Barka badauka, da, bai, azkenean. bai, gauzak hartu, ez? Bildu, seguramente tresnak egin, eta gero, ibilgailuen eta ematen dau, gutxienez egan egiteko aukera dagola, ez? Animaliekin, eta deskuidatzen basa, igual mekak edo lako zerbait pilotatu izango da momenturen baten. Seguru baietz. Kasu honetan emoten dugu hori dela, Navi honek izakizek, ez dala, oza, ez filmetan eitzen dabe, benetan dala gizaki beten Navi zen gorko Bai, gutxi Avatar sartu. badala, ez? Orduan bizikaz jolasten duela, jokuen, gero igual ez da holan, baina printzipioz natiboa da, oza, benetako Navi da. Orduan ez dakit zibilgailuetan sartzeko aukera hori egongo da. Igual mekatan bai, baina... Orduan ez da Avatar, ez? Bakarri da Frontiers of Pandora. Hori da, bai. Vale. Ez da plot twistik hortik, bai, holan da. Vale. Ba, hori da, segi. Bai, bueno, urtengo gotia Xboxen noiz aterako da Hori. jakin behar dugu. Olain bia da. Ez dakigu zehazki noiz izango dan, badakigu abenduan izango dela, eta, bueno, data noiz jakengo dugu, bai honen 7an, Game Awardsetan ezagutuko du, ezaktuki. Eta, bueno, Xboxeko jendeak imaginatzen gala hori ikusiko dutela bi gauzadatik. Bueno, beraiei bi aldiz afektatuko dela, bat Baldur Gate gotia emango dulako, eta jakingo dutelako beraiek noiz ibilial izango jan, beraz. Ostra, espada irabazten putxerazo galanta, Jode, bai. A ber, Merezidu benetan beste danan aurretik ikusten dik, bai. Bintza da espeziala, ez? Olako beste bat urte batzutan ez dut uste gongo danik. Da, espeziala da benetan ona da. Osa, benetan merezidu ja azteko eta behin, eta gero aparte apurtu ditzen dugu, soin hartin egon dana, jarraipen ja apurtu dugu ekarrezik esango da zentsu askotan, horre danak apurtu ditzen dut, orduan, ni perere mogon etxon. Ez que olako RPG isometriko batek irabaztea gotia, raro bat. Ja. Ez esaten dago erikek Alan Wake. Ja, adibidez, geurre taimen urtu. 2023ko jokurik onena, berak erun dugu, adibidez, Alan Wakek. Orduan, ikusko, ez jolastu horretan, igual ez da horren besterak hartzen Baldur's Gate moduen, baina, bueno, suposatxot oso nahi zengo dela, bai. Oso desberdin adibidez, ezta? Esaten nahi dut. Alan Wakek askoz linealagoa izan behar da. Bai. Alan Wake ni pixatibli nintzen eta oso ondo azten da eta asko gustatu zitzeiten. Baino, entzun dut ondo azten dela eta hain ondo ez duela amaitzen. Orduan, ez dakit. Nik uste Baldur's Gatek emango gula hiruak simpleki, ona dalako, eta mereziulako nire ustez, baina baita ere jendeak nahi dulako Baldur's Gate hiruak ematea. Eta ze lortu da ben, bai, zaten edotena da, Alan Wake kriston ona izan da be, osea, gioitik eta zein da berritasuna, aportatzen da bena benetan. Ez dakit, gainera, igual ez da berritasunan premioa, da saria, jokurik onena eta jazta. Baina, jode, egia da, Baldur's Gatek zentzu askotan aportu inda, bela. Online arte egin izan dien gauzak, joku batean, aportu inda. Nere ustez. Eta bai, epatu behar da, komunidaderi kasu egiten da bizela, egunerak eta pilo ataten untxatala da be, oso potentietan azkena. Zenbat gira azkenak. Bai, asko esaten da, sobeto dela jokue desinstalatxe eta gero barri instalatxe hori osorik izale baino. Bai, komunidaderi kasu egiten da biz, akatz pila zuzentzen, eduki barrizek gehitzen jendik eskatute eta bar, orduan, hori be aipatzekoa, eta gora aipatzekoa da. Eta nago barkatu, nago zain, modak eta jendian abenturak ikusteko. Ja. Ze larian hemen portatzen baldin bada, eukienke Baldur's Gate 3 denbora askorako, eta gainera ematen daben askatasunaken, estenarixoak eta montatzeko aukera ematen badabe, eukibiak ditugu nire ustez altxor batzuk, Skyrimen oinordeko nahi zaleike. Bai, seguramente. Zigor aldi sortu historio batzuk eta ropartia batzuk inkreibiliek,
hori esplotetako ustiatzeko modua dauen, kriston izango da. Ez que niko ez dakit, estan sartuko Wizards of the Coast, bai, azkenean Dungeons and Dragonsen enpresia, ez? Esaten esetz, ez que erak dabiz sortzen partida batzuk zela da, Unrealen, dabiz sortzen olako VTT ditze jakana, Virtual Tabletop, ez? Eta jolasteko lagunekin online, baina partida batzutan, master batek sortutako eremutan, eta dana Unrealekin dabiz garatzen. Baina, ez dakit, ez que igual honek kompetentzia egiten dut, azkenian larianik. Eta berak esango da, igual, ez dut lagatzen lizentzianekin hau egiten, ez que ez dakit. Oso salvaje esan lehik, Ja. Ez dute irekitu duten moda edo SDK jendeari? Hori da ez dakitena, baina hori egiten badabe, nire ustez, abizan lehike absurdua, oso ona. Osea, erosten dozu balduzge eta jolasteko urtiak. Ja. Bai. Bueno, esan dugu bezala Game Awards-etan jakingo dugu Xboxen ze data daukan. Bai, denok ezki izan dut, abenduak 7an esan dut, baina ez, abenduak 8an da. Bai, hori da goizaldien, abenduak 8ko, 7tik 8irako goizalde horretan. Abenduak 78, esan genke. Hori da. Vale. Ados. Zer horrengo dugu ja estrenaltzik itxitxe edo beste zorren nahi du komente igual, ez? Ez dakit ez da geratzen. Nik ezagun nukena, nik ezagun nukena igual pixat abendu nahiko ahula ez dut izango, baina bombazon bat espero nu, egotea, abenduan, aprobetxatuz gabona tako salmentak, baina ez da holan... Zerrendagotan ez dago... Ja. Osea, Baldur Gate 3 bai, baina ja aterata dagoen jolaz bada. Bai, eso zer barrize da benetan potentia dana. Bai, San normalien, bai, gabonetako kanpainarako itzen da bez, bai, azaroan edo urri zen, ez, kaleratu. Edo, asko jota abendu azikera negoten da joku potenteren bat. Ja, ez, motora beretut egoteko, erosketan azteko da bariana. Bai, aurten falte da, suposatzen alde batetik, zuitzen, urrengo belanoldirako berotzen da bizelako Nintendokoak, eta horren ez dago, ez benetan joku lan potenterik. Eta gero eske beste handi danak, PlayStation da biler dilo, Spiderman egon da, baina bestela aspaldi ez da lanoan ez zeratoten, eta Xbox lo ez, hile dau, Starfield bai, vale, ados, baina, falta jaki ez. Xboxak eukidaben azkenengo urtiekin alako potentiak, eta alako batean, emoten daue ustu bezala indala. Bai, ustu barik jarraitzu du kaleratzen potente horrek, baina jazti dira honak izan, zuzenien, ez? Edo eskartxuek edo nahiko normalak. Eta uste dut jente ja berotute edo kantzeta da biela, ez? Nekatute ibilbideo negaz edo, ez? Zenbat bider zentzuten gabizen Phil Spencer golata bera, kanpora, bueno, ez dakit. Ez dakit zen izango dan bideo, baina... Ikusita Xboxentzat Game Passase... Bueno, desbiatzen nahi, baina Game Passase ekonomikoki ondo dagon eta Xboxa igual hain ondo etzaion ateratzen eta hain jolasak ondo ez, eta zea. Uste zute posible izango litzakela soilik Game Passakin geratzea, Xbox? Plataforma ezberdinetarako aterata. Lehen urten da datu, Uste zirela urtien $2 billion uste zirela, horran jo da bezala Game Passa mantentzeko. Edo lako ez ez dakit, join buruz nabilzaten, igual hanki izartzen nabil, baina ez dakeri betzan. Eta irabaziak ipintzezu? Claro, hori ez da bai batzen. Porque uste esan zula Phil Spencerrek irabazia zauzkatela, orduan. Bai, eske nik esatut, beti itzen da iguala, ez? En plan, biogu diru gehiago, eta eske hau garestiago izan beharko zan. Bai, baina, irabazten zabizte. Esaten dut, vale, ados. Teorian zuen negozio modeloa gehiago emateko gai da, baina, joder, ez dakit, nire ustez zabiztena da, erakartzen jende pilo bat, jendia askok erosten da benak Game Passa, erosiko ditu Microsoften produktuak, haien artean Xboxeko produktuak, ez? Espaldin badaia mandotan bakarrik, azkenean 70 euroko mandoak saltzen ditue, eta gehiago. Ez dakit, osea, esaten dut, egingo dabe, eren salmentak, gehiago irabazileikela asko gaitik, fijo baietz. Eta ere etxakueko meni esatea, hola ondo, are. Noski, baina, ez dakit. Bastakit zeurek
bueno, goziren epatzen, ez? Etorkizunera begira lako gailu hibrido bat kaleratu gure biela, nahiko merki izetik gailu bera, eta gero lainoan boteri erabiltzi, ez? Joko mugitzeko. Osa, nik uste dute logikoa dela, bidori jarraitzie, ondino ez dakit egin garri zedan, iritsiko dela, hori da. Noiz, ez dakigu, baina... Xboxen clouda daukat, eta irutzu zaitu mendik input lag handi egia daukala. Egia da, guk beste herrialde batzekin konparatuta daukagula oso internet ona, eta beste batzekin konparatuta esain ona. Orduan, bueno, ikusi biako da, ez? Azkenean hori esartzeko sendo, baina tamien... Eren merkatutan egon biako da dana ondo epingita. Nik uste ez dela internetan arazoa ze, etxean probatzen unean zea, Nvidiaren GeForce Now, baita ere lainoati dela, han input laga oso bajua aztan. Orduan eren zerbitzaria, gero? Nik uste beraiena dela. Ja, igual, bai. Osa, que esatu oso teknologia ja guztiz prest dagoela hortarako. Nvidiarena, nire entzat, ikusi harko litzake, Nvidiarena erabiltzaile kopuru handia ez duela eukiko Xboxen again bete zeurazki baino. Eskalatzeko ze puntutaraino preste hongo litzake. Eskalatu bat daiteke eta zehara, aksesiblea egin, agian lainoa uste baino gertu hau daukagu. Bai, vale. Bueno, Lander, bigarren albistea. Horre etzen dugu. Egizan, albiste hau... Azikera sartu neban, zeskendu zen gauza askorik eukin, eta azkenien geratu da purbet. Bueno, kontu da, PC Gamer webgunekoak, NBA euren PC Gaming Show, ezagune badatxuen da, ekainien ez, E3 aldera eitzen da bena aurkezpen hori da. Da, bueno, kasu honetan NBA alako Most Wanted azpititulegaz, gehien espero dizen jokuen, ez, bilduma, trailerrak erakutsi, apurutanetarik, ez da? Kontu da, oza, joku interesgarrizek egon zirela, baina trailer asko ja argitaratutakoak izen zirela, ez? Hori, Most Wanted, adibidez, kasu bete, Hollow Knight Silksong, erakutsi bien, bertan egon zan, baina ja aspaldiko irudizekaz, espien zer barririk erakutsi. Horren alako aurkezpen edo ekimen arraro modukoa izen zan. Baina, alandabe egon ziren gauza interesgarritxuek, ez? Oso motzak izen arren. Adibidez, Homeworld 3, ez? Hau estrategia joku mitikoa barriro erakutsi bien. Blackbird Interactive dabil garatzen, halako elkarrizketa baten bien bertan, ez? PC Gamerreko aurkezpen honetan. Eta, ja uste tarinautik jakitzen gendule, baina 2008ko martxoak sortxirako argitaratuko dabe. Joko beti destakau izan dabela grafikoki, ez? Nere ustez, paisaje espazial horrek, EVE Online roiora neri beti erakarri izan dago. Bakatu, Bai. Sensazio kontua. Segi, Lander. Ez hori igual garrantzitu dela ipatzi ez, barriro espazioa itxutzen dizela, egon direalako beste spin-off moduko batzuk, ja Marteelako planetatan eta bar, alde nuntzi zela hortik. Eta uste dut, bigarrenetik ona, 20 urte edolako zozer, pase dizela bigarrenetik 3. Ordu gentie gogoak astabil, oin gitzi baietara bien remasterra lehenengo bizena, eta nahiko ez, kritika honak, gentiko gotzu dabil, alako estrategia joku mitiko bat berreskuratzeko. Orduen, horregon zan irudi barri batzuk, garatzaileekaz elkarsketatxu eta nahiko interesgarri orokorri. Niri benetan interesetan dena da, hemen ikustatera gatxik idoien Damian Neri bai. Vampire the Masquerade, hau da, Vampiro la Mascarada Bloodlines B, hau da, joku honan, jarraipenan, oin dabiz eitzen alako, ez, vampiroan klanak aurkezten dabiz, eta PC Gaming Show bien beste klan bat aurkeztu bien, alako bidizio oso motz bateraz. Baina eske, grafikoki niri bentset, zoratu izten, oso itxura honadeko hainbat arazo eukida bezan arren, The Chinese Room taldiek berskuratu eban garapena, lehen Hardsuit Labsek eukiban, 2019-tik, desastre pillo egon zen estopo pilloa, eta oin garatzen dabiz, ordeko Damian. Hau ditzen dugula. Hau ditzen dugula. Roleko, ez? Joku mitikoan oinarritutako saga honen jarraipen ofiziala, ez? Esango gu kanona. Eta, honen zain, oso zain, genden, ez? Lander zube poste naiz, zube salia salako, pentsatzen dole lenguari kristona egurra emango esatzazula.
Ba, ez horren beste, baina geize guztiak ikusti jenti jolasten eta ez hor dauen lore, historizo dana errepasetia. Ze azken finean oso jokuna da, baina ez pasen du jolastu bere gara izan igual apurrik gatzaizelik sartzeko, Hori badauzela, partxiek, fananak eta bar, gozapila konpotzen zenak eta. Bai, goratzen zenbat partxe zeren jolasteko, exagero bazen. Baina egia da hori, azkenean da, lorean, zuk esan duzuna, historio bat oso garatuta, azkenean da joku bat, ba hori, amarkadak dauzkana, eta dagona eten barik taratzen, ba, dana, esatu rolian, liburutan informazio pilo bat, klanak, bakoitza daukat bere historioa, eta, karo, hemen egiten dana da, historio txiki bat kontatu, hor barruan murgiltzen, eta orduan joateza deskubritzen lorearen zati batzuk, beste batzuk geratuko jatzuz jakin barik, ez? Baina azkenean serie edo pelikula honetan gertatzen den bezala. Eta, egon die olako mini jokuak edo joku sekundario batzu bezala, nahiko kutriak. Bat ona gonda, ez? Baina, bai, orokorrien, joku oso txikitzuek... Cotteries of New York, eta igual ez txarra, azkenean die konversazionalak, eta ondo egon leike, baina oso diferentia da. Azkenean Bloodlinesek bere garaian izaban pixkat apurtu, teknologikoki be oso potentia zen. Bai. Bere akatzekin. Aldizkarik daratan agartzen zen joku esan bere gara izan, azkenean. Hori da. Eta, bueno, provokatzaia esan bere pixkat, azkenean bada, vampiroen joku bat, danetik, violentzia eta makarrismo asko, izan leike nasketatxo bat mundu honena, entrevista con el vampiro eta Bladena, izan leike olako zerbait. Hori da, bai. Izan leike, bai. Eta gero ez tozuna jolastu, Vampire de Masquera de Redemption, hori oso ona zan, biste isometrikoan eta beste estilo bat, baina benetan merezi daen jokua, gomendatzen dut, egia seguramente asko sartuko zala, eta nire buruan dana eta benetan izango dana ez da iguala izango, baina bai, gogoa hundiarekin mentzat honetarako, ez dakit aritz, zuk ez duz esan eser. Ez, ezken inoiz nahi zibili, eta de hecho galdetzean joan, ze generatako jolaza da? Rola. Bai, rol, immersive sim, molako naste bat, ez? Ikusten nahi gehan trailer hortatik pixat, gogoratzen dit mugitzeko erata Dishonored. Bai, hori da, holako roia da azkenean. Bai, olako, eszenarizoak, sakontasun pilo bategaz dauz lekuek, sekretu pilo bat esploratzeko eta erabaki pilo hartzeko eta bar, orduen zentsu horretan, bai, Dishonored, Bioshock, alako roioa izango zan, ez? Deus Ex. Ni generazio, jola saga honetatik ikusi izan detena da, noiz bait, esterminen baten edo, Battle Royale atera zutena. Baki. Seguramente... Battle Royale, bai, Bai. Aeronek, ja. Kero, hileke, basukan bere konbatia, baina egia da, azkenian konbatiaz gain dauka gauza pilo bat, ez? Hori, jendia egin zenke mirestu, egin zenke, ez? Azkenian, poseidu bezala, egin zenke infiltrazioa jolastu, bai, hori, ordenadorretan sartu, helburu bera betetxeko mile bideo dekozula, ni hori da beta guztia den azkenien, eta askatasun piloa jokuen. Bai. Azkenean hori, zuk erabakitzen dozu, edo misio batzuk, azkenean aventura mugatua da eta bideratua, baina badaukazu modu pilo bat. Eta orduan hori da igual immersive simek, ez? PC-an, bideo jokutan ematen dozkuna. Eta bueno, azkenean badala joku bat, baina... Horrek, Bloodlines bionek, grafikoki bentseteko este, txako oso itxuruzo da. Naban espero horren itxuruz izetie barrio preskuratu bienetik jokuen garapena eta bar, baina horre ikusten da elkarrezketatxu hori, azkenengo trailerrien, ikaragartzea. Ja. Nosferatu hori, ez? Eta... Bai. Ezaten un Battle Royalea Vampire the Masquerade Bloodhunt. Igual entxugo nahan bere gaizen, baina gogoratu ez da ditzen. Horratzen azutuz dute balde da hona. Bai, aterata da. Ofiziala da. Ofiziala hori... Ua saliekin jedo dinxu, ez? Saliekin jaro, ofiziala. Ez. Raro irutu zait saliekin dako izan. Ene ban ezagutzen hori behitzu. Bueno, nago desu noen ja, Damianen jokuti paseko gara, aritzen jokure. Ze PC Gamerrekoak ere gutxi bien azkenengo, ez? Aurkezpen benetako izarra Stalker 2 izan, Heart of
Txornobil, oin ditzetzi moduen, ez? Aldatu egin dabe Hori jokuen zera izena, itxura. saltzaden, ez? Txernobil dala Errusiarrek dekien ahoskatzeko modu eta Txornobil da Ukrainiako ahoskatzeko modu. Eta orduen, Beitzu, estudizioa eske bera lehenengoa Ukrainiarra da, komentatzen. bai, Vale. horregaitzik aldatu da, bela. Eta, bueno, alako trailer laburtxu bet, ez, erakutsi bien, Stridergaz, dala joku originatako protagonistetako bat. Eta, jo, izke, ja galdute gondales jokue hor estudizioak, ez, GSC, Game World estudizioak, horre, gerrien ari de asko kaldin dabe, beste asko hilen dire, de hecho, garatzai asko eta bar, orduen jokun garapena galdute bilda, norazien, baina ez, antzadan ez jarratzen dabe garatzen, eta argitaratze dati gitxi gora bera mondosku eta dena, 2008ko lehen iruiekorako kaleratzi espero dabe. Orduen hau, beste ez, handizetako bat, zelantzari parik. Beste saga mitiko batekoa, da oso itxurona egona. Bai, saga bastante saia, ez? Oso. Neri bentza jaten. Ibili nintzen aurrekoan zean, Stalker Calls of Pripyat uste zala. Bai. Eta gaina debalde dago deskargatzeko. Eta exageratu zaia irutu zitzaitan. Segurazki bizitzan ibili naizen jolasi zaiena. Balak lortzeko kristonak itzen. Balak ez gastatzeko kristonak itzen. Eta gero erabiltzeko, bai. Bai, dalako PUBG bat, baina ja mundu guzti zure kontra doala eta mostroa eko zuzula horretik. PUBG gaino, gehien agerturatzen dana zailtasuna izango nuke Escape from Tarkov dala. Bai, esan gure azken nien girotxe horrega etxik, dena astiro ibiltzien, baso bat adizartzen, da gero, bueno, bai, baina Tarkov eta honetan azken nien roi hori dire, orduan. Bueno, de hecho, Tarkoven garatzaileak jarduntzian behaiek modak egiten lehenengo Stalkerreako. Eta gero Tarkov egin zuten, pixkat aldatzen da, ez? Eszenarioa, baina jolaz gogorra gustatzen zaizkiotu. Eta harrigarriana dana, nik uste, jolaz bat egiten naizea, gerrakoa ez dut esango, baina disparoan eta zea, eta zoritxarrez zure konpainiako garatzaile asko, Landerrek esan dezun bezala ez, frentera jongo zian eta hile indial. Zer desastre. Jode, horiko horra da, munduan bizigan ontzat, askotan hori urruti ikusten deu, baina ostia. Baina edozein momentutan, ez da, deskuidatzen Bai, zoritxarrez. Hori Europan gertatu da, eta ez hainbeste denbora dela. Hori Jugoslavia eta horbe, Balkanetan eta egondan asunto guztia, hola izan zen, oso herrialde garatu bat, eta alako batean, pumba. Eta harrigarra irutzen zait, 2008an lehen iruiekoan ateratzea. Favorez eskatzen dut martxoak zerbait izatea ateratzen dutena. Zeni martxoan bueltatzen naiz da etxera. Zure hartzen nahi aukitzeko. Claro, es que bestela tutxera zengo naiz hartu. Bueno, makakin igual ibiliko da, es broma da. Bai, seguro. Bueno, notizia arraroa. Ez dakit ona bai, baina ostra, potentea. Eta nik uste dut, pasatzen gala, pentsatzen dut ja hau entzuten dozuen askoren dako, esaretenak zuzenen ikusten, ja pasatuta egongo dala, eta, bueno, suerte pizkatekin bertan egongo zinatela. Durangoko azokari buruzari naiz, eta abenduan zazpian, Gamerauntxia eta Rolariak taldea, baita Somorro Estudioko kideekin batera, kabiagunean izango ga. Eta ez dakit, igual ipingiko dut, ni nola nabien realizazio lanak egiten gaur, pizkate berabile malabarak egiten, eta ingo dutena da, bideo bat ipingiko dut, eta joango naiz komentatzen nundin ora doian, bai. Bueno, egon baldin basate, edo ikusten baldin basate zuzenekoa, eta aukera baldin badokazue, jakin, ez? Azkenean guk egiten duguna da, gamer gela, ingo dugu euskaraz aurten, batezbe aurten kaleratu dien jokuen erakustaldi bat, baina klasikoa be egongo die. Orduan, pentsatu aurkeztuko ditugula A Short Hike, Tunic, Super Mario World, Frostball Planet, Celeste, eta egitaraua izango da, 10:00 hasiko ga, nire lehen bideo jokua tailerrarekin, orduan egongo da aukera
bideo joku bat nola garatzen dan ikusteko eta jarraipen txiki bat egiteko, hau okeres baldin banago Ibai Espuruan eskutik izango da. Hori da. Eta, bueno, kontutan izan ja izen emateak itxita darela, así que hori, baina, bueno, ikustera joatia igual egongo da aukeraren bat zerbait egiteko, ikusiko dugu. 12etan Gamer Gela irekiko da, euskarazko bideojokoen erakustaldia, esan duten bezala lehen, eta gero, HDN aldi bat egongo da, ordu 4:00 eta 4:00 berriz Gamer Gela egongo da. Orduan ja, hori atzalde guztian izango dugu, eta ja, 7:30 itxi egingo da. Orduan ez dakit, aukera izan baldin badozue pasatzeko, edo oin ikusten baldin bazarete hau zuzenian, eta etortzeko aukera baldin badokazue, ongi etorriak izango zate, baita kontutan izan rolariak egongo diela eskaintzen rol partidak egunean ziar, eta, bueno, danetik egongo da, ikusteko, kabiagunea, badakizu izaten da nahiko leku jendetsua, así que pazientziaz eta patxadas etorri, eta, bueno, gu ikusteko aukera izango dozue, eta bai, egun politzitzen da, jentie desvirtualizetzeko eta ezagutzeko bentzet, elkar ezagutzeko dagoteko. Hori da. Orduan, bai, guretzate lehen komentu dugune, egun potenti da benetan, baina gero gustora hartzen da nabe, bai, zurtetako. Hori da. Osa que, bueno, potentia, baina, a ver, zela doian. Hori da. Eta, bueno, beste albiste labur txiki batzu dauzkagu, ez da? Bai, nik uste ganera menbadozela beste oso interesgarri batzu. Bai, nik uste jendeak hasieran esan dezunean, Damian, espero ez zutela eta hau beranduago entzuten nahi bazeate zai zaudetela, eta nik uste orain komentatzea zen albistea pentsatuko zula jende askok. Bega, bota. Bueno, bizer da gune, azkenien, aurreko saio baten komente gendunez, baina Rockstar Gamesek, zanban, abentuen irakutsiko bala azkenik Grand Theft Auto 6, GTA 6 lehen trailerra, eta jabadekogu egune, eta ordue, bizer martitzenien abentuak 5 izango da, hartzaldeko 3:00. Eta lehen uste komente dela bai iraupena, uste minutxu terdiko trailerra izango dela, momentuz ez da bezer irakutsi, gero komenteko dugu zabatzuk, baina ikusi dugun guzti bakarra izen da, alako ondoa iruditzu bet, eta bertan palmondoak agertzen dire. Horren, Miamin edo hobeto esan da Vice Cityn girotuko dela suposa aldugu, ez dakiz gero lan izango da, baina segurunik bai. Eta hori izango zen ja, hor lotutu egongo zen aspaldi egon ziren filtrazinokaz, ez, ja komentetan bien, Vice Cityra buelteko ginela, baina gaur egungo girotxe bateraz, osea, seguruniko lan izango da, ezta? 20 ordu eta 52 minutu, ikusten duzu zuzenean daukela YouTubeen atzera kontu bat edo. Eta hor, bueno, 20 ordu barrio izango da, así que egun bat baino gutxiago geratzen da, bihare asteartea abenduak 6 aurkeztuko da, landerrek esan daren bezala, eta, bueno, pentsatzen dut danok irrikitan. Baita egin da berba presioari buruz, ez? Esto es tu zurrumurrorik, nik €100 entzun dut, €120. Baina hori aspaldikoa da. Nik uste €120 ez dutela aterako. Osea, ateako dutela €80 bai. Bueno, PlayStationen seguru €80 balio dula. Nik hori baino duda gehiago dauzkat, eta hau ez nago oso ziur da, PC hasieratik aterako dute, hori bezala beranduago. Nik uste berandu bateko dela. Nik uste berandu ateko dutela, jende asko bi aldiz erostea garazte. Karo. Horien da behia bosgarrenagaz, horien da Red Dead 2 gaz bai, eta ondo urte jaki, oso ondo urten daki, ez? Lehenengo belanaldi baterako kotxolatakoa, gero PC-erako, da gero hurrengo belanaldirako. Da, saldu gelditzu barik. Ja. Bihar, nik ustez... Eta nik, abai, esan? Ez, nik ustez, esatean, Juan, zuzenekoa, o bideoa jartzen badute zuzeneko moduan, YouTuber hori ingo dala. Ja, bai, izan lehik. Nik uste trailer ezingo dala utxiko orduen ez dago zuzeneko moduan. Ja, horregatik. Rockstarreko lan egiten dugu, plak jarri da, listo, besterik parik. Ikusiko dugu bihar eta komentatuko dugu, ze hau potentia izango da, ni pentsatzen dute hasieran Durangoko azokan prestaketan denbora pixkak enduko dozkun kontu bat izango dela, Lander? Eta, bueno, horrez gain, hemen sartzen dugu gauza bat, ola kuña bezala, errekik ondo komentatu den bezala, atzo egon zan notizia bat, eta da, Fallout joku mitikoaren telesail bat etarako dabela Amazon Primek, eta teaser bat egon da, oso ondo girotuta itxura batera, dauka kutsu bat niretzat Fallout 3 eta New Vegas, eta inkluso lauaren gauzatxo batzuk,
bai, hor sartzen da, baina estetikoki... Iruena bat eso, bai. Bai, iruana asko, baina gero adibidez, honek leginua eta hori badaukabe bai lauan kontu batzuk, osea, nahasketa txiki bada, baina bai, neri gogorarazten doz, basamortuko etxe horrek eta dana New Vegas, eta gero, zela da, Voltana, Harremana, ez da... refugioana eta hori pixkat irua, igual, bai. Bai. Eta gero badago Nuketown rolloko iritxo bat, eta bai, olako tema bat, baina, bueno, itxura politxa, azkenean da, zuzendaritza esan, ez naiz fijau, ipingi da, baina zela esan, Westworldeko zuzendaritza, eta gero The Voice eta beste bat egin daben hola produktore batzuk edo dare. Bueno, ez dakit, oso ondo egiten leike. Aipatu ben bierda bai euskarazko azpiatzi segaz esterriko dala, oso garrantzitsu hori bai. Hori da. Ez da, itzulpena ez dago, ez da? Ez dut uste, ez. Ez que hori puntazo bat izaten da. Bai, gogoratu bikoizketia Amazon Primeek badauzkalain bat telesailtan. Eta olako kasu batean oso potentia izango litzake. Benetan be, olako abierto guz, de hecho. Bai, azkenean biadana da, ez? Kultura pixkate freskua eta baita nitxoko gauzak euskeraz egoteko eukitzia. Bai. Bestela moten dago, ez? Beti egon biadala eduki berdina eta ostakit. Gauza dokumentaletarako bai, baina beste gauza batzutarako ez da bela balio, eta hori ez da hola, ez? Entretenitzeko be balio dago eta sobran. Hore, horreko adibidez, ez? Erastunen jaunan kasu, jenti egon zela desiratzen entzuteko euskeraz, hilabete pilo batetan, eta botezala berandu, txarto, eta desastre bat, orduan. Ostras, horre egon zela aukeri, ez? Benetan jenti erakartzeko euskerazko bikoizketa eta bar, eta ez dut azkenean oso ondo urte zanik. Gero, telesaile bera nahiko eskaz zela konten hartu, eta... Bueno, niri guztaren jaten, baina... Eta hori naizela oso fan, bere Silmarillion eta askotan irakurrita, eta gola, baina, bueno, bai. Apirilak 12, efectivamente, Erik. Así que apirilak 12, ia ze daukagon. Eta... Ne bildurra matait. Bai, bakaro bai, dana bezala, baina... Naizago bildurra auki eta saiatu, ez? Bai. Gero... Bai. Gara nik uste Fallout justu bai dala histori betondo egokitzapen desential daben auki interesale baten eta bar. Beti ez da bengo The Wheel of Time ekin indaben kagadia. Batzutan ondo irtengo da. Fallout bakotxan jokue, bale, girotxe barrinideko, baina bakotxa bera aldeti doa eta gauza pilo aldatzen deuz eta bar, orduan, bueno. Arregia da hau errezu ikustetela, diez, aurrako komentatuena, Zelda bizitza realeko pertsonak initea zela, hori ja. Aurra rengo dugu. Ia ba, venga, Lander. Igual aipatute telesaiek, bai izan biarrot, justo maitxio Scott Pilgrimen animia, ingitzi Netflixek ekaratu da bena. Marrazkiak izan dizke? Bai, marrazkiak, anime bat da. Estudizio japonez bat egenik da, eta dana. Jendia oso gustora, ez da? Bai, historizen moldatu eitzen dugu ez komikikoa, baina pila aldatzen dugu gotxi bera. Osa, alako remix bat da, goza barri pilo bat egaz. Bai, oso ondo, nahiko posik itxi dozte, eta egiz izan estiloa, komikizena, berreskuratzen da bena da oso ondo. Zuk komikisa irakurrita zen den? Bai. Eta pelikulia, ze pentsatu jatun? Asko guztiak ni bere gara izen. Oso simpatiko da, eta bar, gauza, moldatzen dugu historio oso aldabe moduen ez, hola naskar batien. Baina simpatiko da eta ondo bai ikusteko. Vale. Bueno, aurrengo dugu beste albistetxu lagur pare bategaz. Igual horan aipatu behar dizenak dire, lehenengo eta behin, Resident Evil Laun remakeen, VR bertxinoa ez, errealitate virtualeko bertxinoan dati ezagutu dugu ja. Abenduak 8 estreniko da, eta kasu honetan, Resident Evilen gainerako VR bertxinoak aspazten da moduen, PlayStationeko esklusiba izango da, kasu honetan PSVR birako. Hortaz gain, Capcom bai ez dut bai remake edo Resident Evilen berregite gehiz hau prestetan da bizela. Zehaztu barik zentxut izen, baina, bueno, suposatzen dut Resident Evil bost datorrela hurrengoa. Askok Kode Veronica gure dabe, edo lehenengoan originalan bigarren remake bat eitzi gaur egungo estilogaz. Ni guztu bat dela egiz izan, zer Resident Evil piko zondo fontzen deban zentxu horretan, bilurregaz eta bar. Horren ba ikuske dugu ja zelan jartzen daben hortik. Egizea pila da bizala taten, ez da bai gelditzen, egize urtero dekogu ja Resident Evil barri bet, orduan laster ikusko dugu suposatxot. Seian remake ateako dute. Nik uste baiet. Beren momentuen bai. Zazken nien, seigarrenak
joku klasikoan, klasikoan da zorrin klasikoan historize sarratzen man, ez, gidoi sarratzen man, eta desastretxe urten man, orduen nik uste bigarren leginengo da bela, ez, hori fintxeko edo zuzentzeko. Mezia bela, Osa, nik uste badala gara izan, horako zorreitzeko, ze, joder. Bale, aurrera etzen dugu, Tribes 3 Rivals aurkeztu dugu Prophecy Gamesek. Nik izan neban askori jolastu aurreko atara, baina famasko okin daben tiro jokue dire. Batez be, proposatzen bizilako alako, borroka erraldoiek, jokalari pilo bategaz mapa oso handizetan, eta bar. Honek hirugarrenak dekon aldaketi da, bost bekiden taldeko, oza, personatako taldiek osatzen da bezala, bost kontra bost da orduen. Horren alako partia txikiz hauek izango dire eta bar, eta ez dakit zelan hartuko da ben jentiek, ez? Trailrak eta azteki itxuratxarra, mugikortasun asko, alako mapa handitzuk emoten da bai, baina, ikusko dugu zelan urtetan da. Aurretik egon da, beste, osea, da hirugarren partida da. Bai. Tribes. Ez naban ezagutzen, Nik ere ez. Nahiko ezagune dira, bat ez bigarrena. Izena bai, baina ez que ez dakit benetan joku ez dut ezagutu sekula. Esan behar nautzun, emoten da un real tournament pixkat, ez? Izan leike? Bai. Roi hori deko. Bai. Bale, beste amaitzeko level 5ek bere urteko jokuen aurkezpena indeu, eta egizitzen garrantzitsuna da, hainbat joku berandutu indauzela aipatzi, ez? Hor, Decapolis, Professor Laytonen joku barriz edekogu, adibidez, Decapolis 2004 doa, aurten okaleratzi espero esan, alako JRPG novela visual oso itxurosa da. Gero Professor Laytonen bideojokue piñeta gota bostera atzeratuko dabe, horrek usatxu bastante dauz. Bai esan bier da, untxe lehen irakurriot, Inazuma 11 dala honek level 5-en, futbol joku barra estrategia oso zagunek. Antzadan ez, oinarten ez dagoen bai estatute, baina PC-erako bertxinoa bai estatu dabe, oker espana bilen. Orduan, horre badekie ez, saliek, Nintendo DS-eko eta 3DS-eko mitikoak, orduan, saliek hortara jolasteko aukeri egiko dabe. Eta bukatzeko, batzuk hor ja esaten da bizku ez, Telegrameko txatien, ez garela oso Fortnite saliek, aipatu ingo dugu, igual merezi dugu. Bosgarren atala estrene deu Fortnitek, aldaketa piloak ikarretxe, gauza piloa. Pertsonai barri desberdin ikusten dugu, hor dugu Peter Griffin, Solid Snake sartzen dabe, eta bar, betiko guzatxuek, arma barrizek, eskutue, armak eraldatzeko mod bidez, joku barruko eraldaketa moduen ez alako kainoie edo kargadore handitzu eta alako gauzak ez, olakoak hobetzeko aukeri egeitzen dugu. Baina gero, igual nagusize da, alde batetik dikogu Lego Fortnite joku barrizea aldugu esan, edo modalidade guztiz barrize, olako Minecraft estiloko sormen eta biziraupen joku izango da, abenduak 7 ikusko dugu jalaster. Gero Rocket Racing dekogu, dala beste, Fortnite barruen dagoen beste joku bat, alako Rocket League moduko bat, de hecho, Psyonix garatu nikoa da, Rocket Leagueen garatzaileek sortutako alako lasterketa joku sorotxu beda, neko txurona dekona, hau abenduak 8 ikusko dugu. Gero beste hainbat, alako joku barri ez, Fortnite Festival, dala ritmo musika joku bet, rock banden sortzaileek nikoa, abenduak 9 kaleratuko dela, oza, gauza piloa zentzu horretan ez. Eta holan Fortnite azten dabil, eduki barri asko dabil jasotzen, mapa barrize, aldatzen dabil, pertsonaizek armak ez komente duguna. Baina ja beste alde batetik hasi nahi du bai, ez? Ja ez da joku bat, da unibertso bat edukizekaz, sortzaileek batzen da bezena, bai, zuzenekoak etxeko, bai, mapak edo jokueko zorik sortzeko. Orduan, zorakeri bada. Roblox? Roblox da, bai, azken hori da gitxi gora, bera, muntxo momentuen. Jo, ni inbidia pixa sentitzen dut gaur egungo gaztetxo txikienenkiko, ze jolas hain zabal bat eta enbeste gauzakin debalde izatea, nire garaian, ordain duen ningo, zen hau da, baina, gustora hartu izango nu. Bai, hori lehen egon azten da, ez? Taierrien, gamirgela txubet indugu gaur, eta bertan kometetan, ez? Zertara jolasten da ben eta bar. Azken nintan adire alako doako Battle Royale erraldoiek, eta ezken normala da, bai, ez? Esango dutxut. Ni gaztien itxerien urtien joku bet eukitzen eban, orduen alako oso zertuan eukitzi eta azten da bina aldatzen denpora guzti zen, horrek arrapeta eukiko zen, bai ala bai, argi dikot. Ja, eta jo, ezke gainera,
PlayStation dauetan jolazan 80 euron daudela, eske familia asko urtean bat ere agian ezin du permititu. Bai, gorantza doa, eta Fortnite ediko nona da azkenien, ez daula kontsolatan bakarrik. Mugikortan bejolastu leikezu, ez? Leku pilo baten dau, eske bere, ez, edapena beste bada, zinda alderatu beste joku bateraz bez. Kristonetako asiertua da, funtzionatzen dau perfecto, egia da nire ustez 16-18 urtetik berako ia danak hortara jolazten dabela. Jolazten dabenak, ulertzen da, ez? Piskat, osea, jolaztu zen beste gauza batzutara, baina hortara ia fijo. Kuriosoa, jende asko ez dakila Fortnite aziran zertzan, eta frakaso bat izan zala. Bai. Ez hasik eran zanalako... Tower Defense bat. Bai, Tower Defense, Minecraft moduko bat, bai, ez? Esango dugu zentzu baten, crafteoa eta gabaz monstroa datozela, zombizia datozela, eta horreri, bizirauti esan helburua. Bai. Baina modan orduan PUBG zegoen, eta zeintzun Epicek oso listua izan zen, eta esan zuen. Jolaz, base on bat daukau, ordenailutan, eta zen godu, debalde jarri, eta PUBG-ren formula hori kopiatu. Eta Fortnite bihurtu zen, oin dakiuna. Hori da. Bai, toen barriro, aldugu zen erroatara itxuli dela, ez? Gusto Lego Fortnite hau, Minecraft moduko dala, alako, ez? Remix bat edo izen leke. Hori da. Bai. Bueno, eta nahi badozue labur, gaur ez talne segongo analizirik, ez dagolako denborarik, esan zeiki ez, zetan ibilizaten jolasten azken aldian, o azkenengo egunetan. Aritz, ez dakitzuk Civilization bost Mac-akin zabizen ibili izan, azkenian beste zebeten duzun. A ber, Mac baten nabil eta hemen jolaz asko oso potentea gintzat ez ditu zibilita, orduan. Nahi non pati biltzea jolaz bat, lasaia ibilila izketzuna eta aldamenean tabletetik streamingan jarri eta ikusteko moduan. Orduan, Civilization bost jarri dut, badabil, antzematen da Mac baten dabilela, errendimendu aldetik. Baina, bueno, balio dit, denbora pasarazteko. Ni egunotan, ikusko zen duen, zuzenekoak binezelako etzen, baina tuniken nabil. Aprobetxe eta euskeratute dauela, eta aparte, aspaldetxi jolastu gure neban. De hecho, azin nintzen jolasten bere gara esen da etxin neban. Da, asko disfrutetan nabil egizizan, alako Zelda, Dark Souls moduko indie bat da, eta oso politxe, misterizetxu nahiko deko zela moten dugu, orduan guztora hartzen nabil. Bai, kristona dala esaten dabe, ez? Bai, orokorrien nahiko balorazioak eta hori ez, indizen munduen referente barri bet dala esan leke zentzu baten. Eta esan dozu Dark Souls Zelda, esan dozu? Bai. Batez borrokak eta historiz nundik doan igual, ez du zen, ni ez du zen llegatzia bakarrik bari olako, ez, partide gordetako zu edo estatua modukoa dauz, eta hor bizizi berreskuratu mundue renizitzen dozu, zure ez du zedariz berreskuratu ditzen dozu. Igual indabe hori, ez? Gauza honenak saiatu hartzen gauza batzutatik, eta... Eta gero borrokak berez, ez? Saiesti asko boteretak itxulipurizek emotie hor zure iframe-ekaz, ez? Erasok saiesteko oso garrantzitsu dela, eta bar. Zentzu horretan antxikotasun asko dekoz, Dark Soulsegaz. Oso itxura polita. Eta zeu Damian? Neu hori, neu bilinez Outer Wilds azkenian probatu izan dut, Outer Wilds, eta ez dakit, politxa, egia esan, nik uste dut oraindik ez dutela spoileran puntu hori bizi izan, ez dut uste, baina gustatu gat. Zeman pora jolastu duzu? Ordu bete. Orduen bai. Zabadakizu jasein dan jokuen premisi ez, orokorrin. Nik uste bai, baina, bueno, ez dakit dejat pentsau desalako, ez dakit izurratuko estanik, ez, jakitziak hori dala premisia. Bueno, nik uste dialdala, komentiko dugu, zer bestela menpuntek askara biliko, zaguzia da... Enaiz zibilita uste badakitela zen. Jakien spoilerra dala, eta hemendik aurrera nahi badozue, kendu zeikie, ero muteatu, ia bukatuko dugu honekin, saioa, así que bestela eskerrik asko agur, eta venga, Lander, bota. Zagozia da, 22 minutxuro Galaxisek estandatzen da bela. Da, jokue barriro aztikeratik hasi behar dozule. Orduen, hori da apurbet. Bai. Ez dut ikusi hori. Ea txupase momentu baten bez joku erren nitzen. Ez que hasi nintzen esploratzen, eta neban salto uretara, eta hori linitzen. Eta orduan berriro hasi nintzen,
Eta... kontu da, eguzizek ez da bala, eta mundu pogo batik, oza... Ez, jauzin ditzan, oza, nik inoan salto zulo batera, geiser batera. Eta geiser horren barruan, justo hilen nintzen, eta esan zestan hile egin zela. Bai, horregaitzik izango da. Eta igual hilko nintzen, 20 minututara, eta berriro hasiko nintzen, eta igual azkenian kendina jokoa. Osea, que igual indot, ta. Bai, eta noman flipatzen zait izaten jode, eta nola gordetzen da joko hau, tio. Eta hori, irakurren egan, ez da gordetzen, ikentzen dozunean, jazta. Eta ni, vale. Eta ez, hori, orduan ez dut ikusi jokan hori, kasualidades. Igualako esploratzen tontuan egiten eta... Osta, aliatxu pasez ikustie, de hecho, nik uste lehenengo biderrenko basulo bat nengo nintzela, eta nintzen konturatu. Eta hori, ez dakizan ez esan, bueno, beste... Vale, ben esan zinean, jode, zela hil naiz, ez? Karo, nik esan nebana izan zen. Vale, ona jauzi naiz, eta jauzi naizen momentan, ito hil naizela eta hil naiz. Eta igual izan zen, hori, vale, a ver, ikusikot. Txukun. Hori dago, oza, ziklo baten zauz, da lortu bizu, hortik argitxi edo hori hortik urteti, eskin finen. Oso ondo. Jode, puntazo. Hori spoiler honek perotu entxu, ez? Spoiler da, baina, jode, gogu daukatoin ikusteko. Zato zu, katxi, salde batetik, baina bestetik esatu, jode, esto eskentzen gogua eta jolasten gogot, puta madre. Ondo. Eta, bueno, treki bai, gaur bermintaidera jolasteko zu, guk ez. Ni bentzatez. Igual, animatzen badie Lander aritzek ezingo dau, makian. Ke ba, eta bestelare goizo guten lota. Hori da. Espaldia zen nintzen, baina ez duzten engantzeo, bermintaidek. Ez da, lehenengo nire baukat. Egia, dela lagunekin barrio batzuk iteko. Bai, hori da. Eta hola. Bueno, ondo joan da. Eskerrik asko iruzkinak egin dituzen guztiei, entzuten egon zaten guztiei, eta entzungo dozuen guztiei, eta, bueno, Durangoti pasatu zatenei, baita, aurretik. Así que, ondo izan. Onde bile, agur. Agur.